maitea, pozez agurtzen dezure torrera, nire bihotza pil-pil aurkitzen da zu ikustean, zoriontsu eta maitekin, dantzatuko eta gurri goxoetan, ederrena maitea, pozez agurtzen dezure torrera, nire bihotza pil-pil aurkitzen da zu ikustean, zoriontsu eta maitekin, dantzatuko eta gurri goxoetan, ederrena muriskak talau harinak, dira bihotzez zuretzat eginak, nire guina nahi lukete, dantzik ederrena ongi bete, zuretzat nire maite polit, paregabea, sutagar maitasunez, natorkizun, eskintzera, muriskak talau harinak, dira bihotzez zuretzat eginak, nire guina nahi lukete, dantzik ederrena ongi bete, zuretzat nire maite polit, paregabea, sutagar maitasunez, natorkizun, eskintzera. Zuta eraman zintuztela espetxera, guk ere faltan bota zaitugu, etxeko denen antzera, hainbeste bertso kantatu ostean, zure ziegaren ertzera, orain musuak ta besarkadak jasotzeko hemen zera. Gozatu zure askatasunaz, ta ongi etorri etxera. Hala dio kantuak. Bitxandatan 10 urte. 3600 egun, eta batez ere 3600 gau. Ez da espezialdi errazik izango, baina Iriar Eztek hala izan, istripua, seniden heriotza, gau gogor asko izan dira, gogorra berarentzat, eta baita hemen dauden senidentzat ere. Ez da egian oso aproposa kriston txaba politiko emateko edo egia esan dana emozioak dira eta zentzu emozional hortan egia esan ni horrela nago egia esan pasa egin da baina bai gutxienez bai adierazi nahi duena da horrelako egoera batean espetxetik ateratzerakoan azken fian hiru zatitan zaude. Alde batetik sentitzen duzu
burua nahi eta nahi ez oraindik barruan duzula, zen azken finean, azken urte guzti hauetan barruan eman duzu eta barruan laguna dituzu, barruan kideak dituzu eta barruan izan duzu kolektibo oso bat, babes eman dizula eta etengabe zure ondoan. Espetxea mejoratu egiten du.